Eta? Zu ibiltzen zara sukaldari lanetan? Bai, batzuetan, baina ez zait batere kostatzen. Asko gustatzen zaidalako kozinatzea. Zuk ere kozinatzen duzu, ezta? Bai, baina etxekoentzat bakarrik. Eta zeintzuk dira zure espezialitateak? Ez joadarrik, Ez ditut gauza harrigarriak egiten, baina ez gara goseak egoten. Seguru ezetz. Baina egia esan ez zaizkite larregi gustatzen sukalde kontuak. Lehen esan dizudana, jan behar delako egiten dut. Ni presio heltzeaz moldatzen naiz ondo. Han egiten ditut babarrunak, txitxirioak, dilistak, baita arroza eta barazkiak ere askotan. Zuenean beti izango duzue delikatesenen bat, ezta? Bai zera, astean zehar lana dela eta kanpoan bazkaltzen dugu, eta seme-alabek ere ikastolako jantokian bazkaltzen dute. Afaltzeko normalean entsalada edo zopa prestatzen dut, eta fruta edo jogurta. Bai, nik ere afaltzeko hori egiten dut. Baina beti jaten dugu zerbait bigarren. Aragixerra bat, oilasko paparra, arrautza frigitua. Baina asteburuetan saiatzen naiz, plater bereziak prestatzen. Bueno, zer, prestatuko aldut Maia? Ondo, ni sukaldean hasiko naiz.